Lehenik eta behin paper hauek aterarenetik egon izan da erantzun bat kalekua, sare sozialetakoa, eta baita ere, nazioarteko prentzana izan dela indignazioa. Zoologikoa danez, gertatutakoa hala merezi duelako. Nazioarteko prentzan eman izan den irudia uste dela Espainiako marka, hori da benetako Espainiako marka, ustelkeriarena, kleptokrazia batena, eta orain ematen du gainera hor agertu izan diren paper horietan badaudela zantzu guztiak egiazkoa dutela, badaude PP-ko kargu batzuk hala esan dutela, euren izandako mugimendu batzuk bertan agertzen zirela, Eskudero kala esan du, Matasek esan du, Delburgok esan du, eta baita ere Euskal Herrira etorrita, incluso Martínez Gorriaran, Bastaia elkarteko kideak onartu du 3.000 eurotako subentzio bat jaso izan zala B-kontabilidade horretatik. Orduan, orain ikusten ari gara ustelkeria guzti hori, marea hori norarte heltzen ari da, baina Euskal Herrira ere heltzen ari da.